Kaixo, Sergio! Bueno, Jenny, ze moduz? Ondo eta zu? Hobeto ondo, orain hobeto. Nonak gainetik antzetit guretik. Zeketa bat, edukilua eta guai, nirekin, osea gau, bimba hoi. Horrela, tope. Nungoa zaga, Sergio. Ni jaiotzez Mungiakoa, Bizkaiko herri batean jaio nintzen. Zuria, auto. Ez, Mungia, nerekin. Askok erratzen dute, dago Murgia, Ba, Araban dagoena, eta Mungia Bizkaian, baina egun bizi naiz Laudion. Laudioko Arabako mugan, Araba da Bizkaiarekiko mugan. eta zelan bizi zaga. Ondo. Hobeto bizi ninteke, baina asko zaukerrago ere. Horrela, posi. Hori denok. Sergio, ondo ez, bainago bestela zuzen du historia ikasi zenuen, ez? Historia ikasi nuen, eta gero espezializatu nintzen arkeologian. Zergatik historia. Betidanik, badaude gauza batzuk gustatzen zaizkizunak, eta beste batzuk nabaritzen duzu, baina ez duzu asko jartzen ordenean jartzen. Eta erabakiak hartu behar direnean, nik ez nuen historia ikasi nahi, usten golako zitateak ez zuelako askorako balio, begira nola aldatu den, eta hasi nintzen ikasten elektronika. Ingo zerbait praktikoa, gero, jarraia lanean hasteko. 6 hilabete eman nituen eta konturatu nintzen horretan ez nuela zer egiterik, eta nahiago nuela gustatzen zitzaidan zerbait ikastea, eta historiak hasi nuen horregatik. Benetan gustatzen zitzaidalako eta nire denbora zerbaitetan jarri barba nuen, nahiago nuela gustatzen zitzaidan zerbaitetan jartzea. Badago zerbait deskubritu zenuena behin ikasketak hasita. Bai, konturatu nintzen historia izan zitekela ere lanbide bat. Askotan eta ikasle askori gertatzen zaio. Karrera bat egiten dutela egitearren. Nola ohituta gauden ikastera, beti ikasi dugu, jarraituko dugu ikasten, luzatzen dugu gure ibilbidea, jakin gabe askotan zertan ari garen, ez? Eta konturatu nintzen, unibertsitatean ere gauza asko egin daitezkela ikaslezaren momentuan. Gero egin ezin direnak, ez? Eta badela aukera asko dauden momentu bat, ez da ikasleak askotan ez diren jabetzen. Badela ere, lanbide bat, profesional bat izateko hezkuntza bat, eta horrela hartu behar dugula, ez denbora pasa bezala. Askotan egiten duzu egitea, beti egin ikasi dut, ikasten jarraituko dut. Baina unibertsitatea ere bada hezkuntza bat jasotzeko, profesional bat jasotzeko tokia, ez? Eta hor, bide asko zabaltzen direnak ere. Ni bide gehienak jogatu nahi ditut, nire asmoa da bizitzaren gehiena ikasten jarraitzea. Nik horrela ikusten dut bizitzarekiro jarrera badago, jendea pentsatzen duen dena dakiela, eta ez dago nire ustez akatze handiagoa, ez? Nik uste dut denak jarraitu berko dugula bizitzan ikasten, eta hori badela oinarrizko zerbait. Ni beti esan dut, ez zokara esekula eko guztia jakinda. Ez zokara eko guztia jakinda. Eta Nobel sari bat eman zioten bati esan zuen bakarrik, zientzia bakarrik dakiela parte txiki bat, eta gehiena ez ezagutuna egiten zaiela. Eta hala da, oso txikia gara. Eskolako gure eskubiltzeko eta sekula ez da behar du ikasteko. Zuk nola ulertzen duzu historia? Nik historia, hor badaude deztabaida ezberdinak. Historia da disiplina bat, nola ikasten den iragana, arkeologia da berdina da, iraganara begirakoak, eta normalean bide ezberdinak dituzte. Orduan, nik historia baino iragana hitza gustatzen zait gehiago. Eta iragan hori gainera gauzako gehiago komplikatzeko orainaldian bizi da. Iragana joan da betirako, orduan ez da ezer geratzen. Ni jaio nintzen urte jakin batean, belarritako hau jarri nuen beste urte batean, tatuai bat egin nuen errakin gana gara, izaki edo gertaera multitemporalak. Denbora asko dara matzagu elkarri. Gauza, nik ez naiz pertsona bat, bestela biluzik egongo nintzateke, belarritako gabe, orduan gara, izakiak ere multitemporalak gara, eta historiaren modu berdinean lan egiten du. Egun dago gurekin, ze iraganetik dauden aztarna ezberdinak osatzen dute orainaldi bat. Orduan, konplexu samarra da, eta guk egiten duguna da, guzti hori zatitan analizatu, gero konposatzeko beste horren gaineko historio bat. Baina iragana ikartzen dugu, eta ez da existitzen, orduan bere, arazo potrola daukagu, Ni galdetuko banizu nola zer da orainaldia ere,
naizta osagai guztiak hor dauden agerian ere, komplikatoa izango zen erantzun bat emateaz. Imaginatu existitzen ez den zerbaitetaz, galdetuta. Begira, egaizuko dizut, niretzako hogei handia da. Igual ez zaudea doze, eta alabara esan. Bai. Hogei handia da. Iraganean pasa eta gertatutako gauzek konjunto. Horrela du gara orain, baina horregaitik gara da zerbait multiplea dena. Hau da, hainbat iraganez osatuta dago oraina. Eta iragan bakoitza horrek dauka bere historia propioa. Orainaldia da multzo bat, nun bat egiten dugun, nire gorputzean bezala elementu ezberdinek, garai ezberdinetakoak, bat egiten duten momentu zehatz baten. Eta orainaldi bakoitza ezberdina da, eta osatuta dago iragan ezberdinetaz. Eta ez gara jabetzen, baina gu ere norbaitentzako iragana gara. Zergaitik hemendik egunotera ere izakiak biziko dira munduko tera honetan. Eta gu haientzako iragana izango gara zentzu batean. Lortuko dugu pertsona haiengan eranik baldortzen badugu. Hau da, gauza guztiak iraganetik ez dira mantentzen orainaldian. Eta horrek ematen dio zentzua, esagian YouTubeko hau ikusten baduzu, oinatze hori ikusten baduzu, norbaitek ikusten badu eta eragina badu, horrengan egongo gara eta izango gara berak bestela. Nire irakada, nire ikasleko goratzen ez banaute, pues, nire idazkiek ez badute jolako ibilbiderik, asturak eratuko dira eta parte izango etorkizunekoa. Horregatik lan egiten dugu egun, egiten ditugun jarduerek zentzu bat izateko eta norbaitentzako eragin bat. Horrela ulertzen dute irakasle lana. Gero, mastera etorriko zen. Zer master egin zendu? Honekin nire adinaren zantzuren bat emango dut. Nire garaian zeuden masterrak oraindik, zeuden doktorego programak. Eta hor zeuden kurso batzuk eman beharrekoak, antzekoak zirenak. Eta gero bazegoen ikerketa lan bat, master amaierako lana, bazen DEA deitzen zena, diploma estudios avanzados, eta zen apartekoa, zen alde batetik kurtso batzuk egiten zenituen, eta gero egiten zenuen lan hori. Zela, 200 horrikoa, 150 horrikoa zen, tesina bat deitzen zenaren erdibidean dagoena, masterlan bat eta tesinaren tartean, orduan egin nuen historiako bat, berez ez zegoelako propio arkeologiako bat. Eta aitortu behar bat ez dute gogoratzen, izena oso luzea zelako, doktorego programa horren zen erdiarokoa, Ameriketako historiatarako zail horrek eskaintzen zuen doktorego programa. Zergatik erabaki izan duen doktorego egitea. Zuek esan da zuen duzunanekin lotuta, konturatu nintzelako ez nekien ezertaz. Orduan, zuk egiten duzu karrera bat eta esaten duzu. Bakarrik dakit ez dakidala ezer. Orduan zerbaitetan sakondu nahi dut, eta doktorego batek bilatzen duena da zerbaiten aditu bilakatzea. Eta orduan, goitzak aukeratzen du gai bat, eta horretan sakotzen du, eta bilakatzen da espezialista bat, edo gehien dakienak akotzen artean horretan, eta horregatik nahi nuelako sakondu gai batetan, ze karreran jasotako ezagutza oso azalekoa zen, edo oso partziala, apur bat honetatik, eta ez ninduena asetu. Orduan, masokismo ariketa baten, erabaki nuen doktorego ekitea. Eta zergatik gugua egin zen. Esango gai zute irutuko ezkaizu gai oso itxusi bat, egin nuen zeramika arkeologiatik etortzen den zeramikaren ikerketa bat, 14. mendetik 17. menderako zeramika. Hasi nuen Bizkaian eta Araban ikertzen, eta azkenean bakarrik argitaratu nuen tesian Arabako partea. Arabako zeramika, 14. mendetik 17. mendera. Hasi kontu friki bat. Eta zergatik irudituko zitzaidan itxusia, oso politan. Bueno, azkenean dira zeramika pusketak eta lorontziak ikertzea igual dirudielako, zer gauza egiten dituzunez. Baina funtsezkoa da adibidez arkeologian askotan zaborren, dakizu arkeologia dela iraganeko zaborra hor, beharrez direnak hor geratzen direla zoruan. Eta horien artean gehien irauten duenetarikoa zeramika da, ez delako apurtzen, ez? Egurra demorarekin usteldu egiten da, eta oso arraroa da arkeologian zuke egur zati bat
berreskuratzea. Adibidez, burdinezko elementuak berriro erabiltzen ziren burdinerako edo hainbat gauza egiteko. Horan, zeramika hor mantentzen da, eta bilakatzen da kronologia emateko adierazle bat. Orduan, zeramika horiekin datatu daitezke geruz arkeologikoak. Orduan, ariketa hori alde batetik balio zuen arkeologia hobeago bat izateko, ezagututa zeramikak, esan alduzu, zein garaikoa den estratu bakoitza, eta bestetik ere, zeramikaren kontsumoaren bitartez, gizartearen gaineko ezagutza bat izan dezakezu. Zein aberatzek eta txiroek zeramika ontzi berdinak erabiltzen zituzten, nolakoa zen 14. mendeko mai inguru bat, eta nolakoa zen 17. mendekoa. Eta zer esan nahi du horrek gizartea. Orduan, bazeukan alde bat empirikoa edo datuetan oinarritua, datatzeko eta bar, eta beste bat gizarteari erantzunak emateko. Arkeologia polita da. Bai, ordu batzutan egin jardu. Hau ere askotan esaten dute, ze polita, ze suerte daukazu lan egiten duzula gustatzen zaizun horretan. Esaten duzu, bueno, bai, nuke lan egin 5 ordu egunean, egun batean bai bestean ez, eta azterketak egiten zuzente. 200 azterketa zuzendu ditala beste batek ez, bai, polita da, eta hori ere arazo bat da, ere. Asko jartzen duzu zure partetik ere, zure lanbidea kutsuna bada, bilakatzen da ere, askotan nik esaten dut, zure partetik jartzen duzun parte gehigarri hori deraren nire militantzia, militantzia kultural moduko bat. Nire ordua jartzen ditut hemen, musutruk eta beste, esperoan, etorkizun horretan norbaiteri balio garria izatea. Sergio, agian esan diazu, baina arkeologia zer da gehien erakartzen zentuen esparru edo gauza edo. Pues nik ikertzen ditut, nire ikargai nagusiak dira, zeramika joaitzen nuen tesiarekin, bate bukatzen du kokoteraino, eta beste gauza batzuk jatzen ditu. Ari naiz ikertzen adibidez, Eternoako baleiza, ari naiz ere Irlandako arrantza ikertzen, eta karlismoa, ere zer nolako hemeretzigarren mendeko aztarnak nolakoa diren, eta ez dakit nire gustatzen zait, gustatzen zaizkit prozesu ezberdinak ikustea zer nolako, nola pasa ziren, zein nolako arrastoak uzten dituen, eta gustatzen zaidana da begiratzea gauza txiki horietatik askotan historia handia kontatu daitezkeela. Nola izango zen historia bat bottom up, betik gorako historia bat. Askotan historia kontatzen da prozesu nagusietan eta ez gara fijatzen behan dagoen horretan. Eta arkeologia izaten da askotan betik gora egiten den zerbait. Gauza txikietatik prozesu historikoetara, eta askotan konturatzen zara gauza horiek, objektu horiek nola kontatzen duten, arkeologiako aztarnen nola kontatzen dituzten historia handiak, eta askotan ere nola historia horietan ñabardura jartzen dituzten, edo esaten dute, bueno, hau ez da horren beste horrela izan. Baizik eta badaude ere, aniztasun bat badago, badaude historia honetatik kanporatuak izan direnak, gustatzen zait ere, arkeologoi gehienei, ahotsa ematea askotan iturri idatzietan ez dauden hoiei, ez zutelako idazten, ez zelako beraien inguruan idatzi. Orduan, niri arkeologiatik gehien gustatzen zaidana da, daukan aukera ahotsa emateko hainbat prozesu isilduei edo klase sozial apalei, eta hori da gehien gustatzen zaidana, justizia historikoa. Galdera egilantibo bat, gertakari guztiaz, ondorioz, zure ustez komentatu duzu, karlistak, Tenuako baleza, gerora ikasi dugu zerbait, edo dugu zer ikasi. Ikustot, ikasi dugula modu berekoi baten. Askotan esaten da, eta nire horrekin ez nator bat, historiak balio duela akaitzak ez errepikatzeko, eta historia begiratuta konturatzen zarate, historia ezagututa ere akatz berdinak errepikatzen direla. Hor dago guztionen atzean zerbait, dela giza kondizioak, gizakiak nolakoak diren, eta nik uste dut bai ikasi dugula, baina egin behar dugula da ikasketa horiek praktikan jarri. Hau da, historia gehienak norbanakotik hasten dira, pertsona batetik, eta gutariko bakoitzak izango bagenu jarrera zehatz bat, nik uste gizarte asko zobea izango ginela, ez? Ez dira gauzak bakarrik ezagututa, borondate bat behar dela gizaki hobeak izateko, gizarte hobeagoak izateko. Orduan berez ez dugu ikasten, egin dugula ikasitakorik praktikan jarri, eta ni giza kondizioarekin ez naiz oso
ez dut esperantzan dirik egia esan. Badaude norbanakoak itxelak direnak, eta badaude beste batzuk ez direnak, eta tamales askotan horiek dira lehenesten egoera berera eramaten dutenak. Orduan, ez dakit, ikasten badugu ere, ez dakit, praktikan jartzen litzateke askotan falta dena. Orduan, zer esango zenuke zertarako balio duela historiak? Balio du hori gogoratzeko. Hau da, behar bada askotan ez, gauzak fake newseko munduan, askotan behar dena da testura historiko bat, esatea gaur eguneko gizarte honelakoa da, ez da beti gizarte honela izan, beste gizarte ere batzuk egon dira. Balio du sakontasun bat emateko, bizigaren egoerak ulertzeko, nondik etorri diren jakiteko, eta alternatibak emateko. Orduan, zergaitik, nolabait askotan ere, eta ikusiko zenuke, nola atzera begiratzen dugun orainaldia justifikatzeko, ez? Eta askotan manipulatu egiten da iragana. Norabide batean edo bestean, eta orduan manipulatze horren aurrean ere, zupa duzu alde batetik gizarte ere edo ezberdinak egon dira, eta daukagun egoera dena da, baina ez izan ziteken beste bat. Ezin digu justifikatu beti izan da horrela, beste modu baten izan delako, edo esaten duzun hori ez da zuzena, edo eta beste momentu baten erabakia hartu zen eta zuzena izan zen. Askotan hori, adibideak emateko, migrazioan inguruan hitz egiteko, noiz Europarrak izan ziren emigranteak, orain ze jarrera duten emigratzen duten horiekin, orduan askotan ere gure gizakien kontraesanak agerian usteko eta gizarte bezala osnartzeko. Ni behintzat, saio gehienetan saiatzen naizalako ondorio bat ateratzen gure gizartearekiko solasaldi horretan. Hau da, nola, behintzat, jendeak pentsarazteko, jendeari esaten diozu zerbait ere, esperoan horrek bere barnean, behintzat, gauza batzuk hausian jartzeko, kolokan jartzeko, beste modu batean pentsatzeko. Zepena ezagila nire irakaslea izango, zepena ezagetezu gaztelerako taldean zaude ez? Bai, gaztelerako taldean nago aurten, ni berez letren fakultatean lan egiten dut, baina etorri behar izan dute 4 hilabete honetan, asko gustatu zait irakasgaia, berez hemen jubilatu zen irakasle baten plaza ez dutelako beste irakasle batekin ordezkatu. Orduan, banatu behar izan ditugu irakasgaiak eta ni etorri naiz. Baina badago irakaskuntza formala, eta gero badaude hezkuntza jasotzeko beste modu asko, ez? Orduan ez dakit, irakurri bere burua torturatu nahi bat zen, irakurri zen ezake nire testuren bat, edo zer nahi, eta horrela. Nire tesia segireun horri inguru dira, hori bizirik aterako zinenik ere ez dakit. Irakurri dugu, pila beten altiega, esake horiek, irakurko benukela zaila eso. Irakaslea zaga, aipatu dugun bezala, baina gogoratzen zara zure tesia aurkeztu zenuen egunaz. Egia esan, 10 urte kasi pasa dira, baina oso ondo gogoratzen dut. Urte asko eman dituen tesia egiten. Nolakoa izan zen. Defendatu nuen, eroetze izan dako eraikin batean, elurreta eraikinean, Arako kampusean, eta izan zen psikiatriko bat, nahiko tesi bat 10 urte egiten egoera eta gero, oso egoera tokia proposa. Eta izan zen, nahiko, azkenean nik tesian gogoratzen duzuna da, azkenean da ekintza akademiko bat, jarduera akademiko bat, baina baita ere familia gara, zure familia doa, zure lagunak ikustera, eta izaten da nahiko momentu, askotan tesi aurkezten baduzu, ulertzen da haindituko duzula, ez? Baina dain bat urteren atzera begira ere, tesi baten pasatzen dira hainbat gauza zure bizitzan, ez? Orduan, tesi batean 10 urte eman badituzu da zure bizitzaren parte handi bat, eta ni gogoratzen dut oso modu emozionalean. Tribunalean egon ziren ere, denborarekin ezagutu nuen jendea ibilbide profesionalean, eta izan zen alako, ez da aktu akademikoa da oso emozional, ez? Jartzen duzula, atzera begiratzen duzula zaudenean aurkezpena egite duzu, zenba denbora pasai zenba gauza, eta guzti horretan ez dago islada argi bat, ez bakarrik dago hitzak. Zeu komentatu duzu 10 urte horietan zea, mundu pasako
zentzakizula buruteak sentimenduetatik goga berapia bat, nola kudeatzen da hori dena tesiko ikasile bat zarenean. Nola kudeatzen den? Pues, azkenan irakasle bat zen bezala, izan dezakezu oso egun txarra, gertatu izan zizun modu, arlo pertsonalean zerbait izugarri txarra, edo ona, eta klasera joan behar duzu, eta klase normal bat, eman. Orduan, irakasle izatea ere aktore moduko bat izatea, eta eguneroko esatuzun horretan egon behar duzu topea, lehen lerroan. Orduan, kudea, igual da, askoz emozionalagoa estesian ez, gauza asko bateratzen direlako, baina atera behar zara duintasunez eta alik eta bere, hori barnetik eramaten ikasi, klase bat eramaterankoan bezala. Jo izan duzu kristolako berritzar bat, eta joan behar duzu klasera, eta profesionaltasun osoz, zuei dagokiogun errespetuagatik, alik eta beren eman. Bai. Baina, honen ondorioz, asko bilaiatu duzu irakasle lanen esker Finlandia eta nolakoak izan dira esperientzia horiek. Nik egia esan beti ikasi dut eta dena egin dute atzeun, ikasketa oinarrizkoa, karrera, tesia, baina asko bidaiatu beste atermoara joan behar dut inoiz bertako zeran ikertzera, gero ere ikerketak eramaten zaitu nazioarten mailan proiektuak izatera, Finlandiako, Laponiako unibertsitatearekin proiektu europear ezberdinak eskatu ditugu, oso toki berezia da, hainbat tokitara, azkeneko bidaia Suediara egin dute hitzaldi batzuetara gonbidatuta, asko bidaiatzen da eta nik uste dut nire aita marinera izan zen, agian ere hortik datorkit bidaiatzeko grin hori. Nire aitak marinera zen, baina egiten zuena petroleoetan eta labesen arrantzalea bizik eta merkanteetan ibiltzen zen, ez? Eta bidaiatzea azkenean bizitzaren parte garrantzitsu bat da, horrek ematen alako txispa bat, egunerokotasunetan zure, noizean behin bidaiatu behar dut eta esperientzia ezberdinak izan, kulturalak, jende ezberdinekin, ohitura ezberdinak, Finlandian 11etan bazkaltzen dut, goizeko 11etan, ez dakit, ikusi, badaudela bizitzeko modu asko ezberdinak direnak, eta zurea dela bat, eta zutaukazula toki zehatz bat mundua, baina mundua oso handia dela, eta txikitasun hori sentitzea gustatzen zait. Unibertsitatea eta lanen kanpo nolakoa da, Sergio? Zer egitea gustatzen zaio? Zentzun dira zure zaletasunak alegia? Lanean ez nagoen betekizun nagusia aita izatea. Bizemela bat ditut, orduan horre biltzen naiz. Eta hori da nahi izan dudalako, baina baita ere bete behar bezala hartzen dut. Eta gero horretaz gain asko gustatzen zaite korrika egitea, menditik korrika egiten dut. Ez dakit segatik horretan aritzen nahi errentziari utzi nionetik korrika hasi nintzen, eta ez dakit zer den okerrago. Musika gustatzen zait, natura, ez dakit, alako, ez daukat denbora libre asko, orduan daukadanean, altudanean korrika egitera noa, nire familiarekin bidaian, goaz autokarabanarekin, nara eta ona, eta bereziki mendia, lagunekin ibiltzea, kaletik, gauza normalak esango nuke. Ze musika entzuten duzu? Denetarik, nik bere jatorriz, Gaztetan manuen musika talde bat, horrela metaleroa zena, baina, gero denborarekin bat musika entzuten dut. Orain adibidez autoan, euskal musika asko entzuten dut, baina rapa entzun dezaket, edozein gauza. Gustatzen zait ere musika berriei aukera bat ematea. Bakizue askotan sartzen garenean, biakatzen garela apur bat talibanak eta esan duzu, musika guzti da, ez du kaka bada eta bar, eta nik betien baten dit aukera bat, eta ere saiatzen naiz musika berriak entzuten, eta askotan gustatzen ezkit, ere. Bukatzeko, nuke bukatu nahi jaten gabe, mundu eder, polit eta kultura honetaz, zukerek gizakia ezagenean, zego beto jango duzuzu historiatik eta horita. Zuke kezukak izango dituzu normala den bezala. Zentzuko zen eta loak entzen zuten mamuak. Eta hori daukat historialari bezala, baina eta guraso bezala. Askotan gure bat
batek mundura kartzearen ardura, askotan betzatzen duzu, eta goiko esaldi bada, zer mundura kartzen ditudan. Ni, kezkak baditut, aipetzen izun gizakia denetik, garen modukoak, animaliak ere kurdelak dira berain artean, ez da ikustut, baina baditugula ere gauza hon asko, eta saiatzen naiz, horren bestez, gehiago esan ez daude kezkatzen hauten gauzan, badakizu zein non zauden, eta zerrakoa zaren. Eta nire aldiz saiatzen naiz kontrakoa egiten. Ni jartzen nahi nire gurasoen egoeran eta horreko galderarekin lotuta beti daukagu, nagustien garen nahian jarrera eskor bat. Gaurko eguneko ikaslek ez dakite idazten, ez dakite eta irakasle horretan askotan egon. Egia esan dukazu ardura bat, gauza asko ez dira laren bezala. Baina badaude beste gauza batzuk onak direnak, gaur egunean ere. Orduan, saiatzen naiz gauza on horietan esaten, igual ez dakiten beste idaten, baina badakite beste dituzte trebakuntza teknologiko batzuk ez genituenak. Eta zentzu positiboen saiatzen naiz, egia esan ez daukat kezkandirik, berez kezkatuta morrintzerako hasieratik. Orduan ez dago kezka progresibo bat, kezka hor mantentzen da hor dirau, gizakia berez onak izan gaitezkelako eta txarrak, eta beti ere kezkak izango dira zer bilakara hartuko duen munduak bere gain. Pasa izan ditugu bigarra mundial, ez dakiz zer, gauzak izan daitezke oso txarrak, edo hona. Orduan ez dakit kezkak ere baduen tarte bat, nik kezkatzea gara ez du ezer positibo kirikagera egiten, eta ni saiatzen naiz, nire esparruan behintzat, kezkatzera eraman algaituzten, joera horietan zerbait esaten, ez? Hau da, bagara gero eta razistagoa, nire lanetik razismoaren aurka zerbait egin esaket egingo dut, edo badugu jarrera bat imigranteen aurka, saiatuko nire lanekin esaten euskaldunak ere izan gara. Orduan, ez dakit, kezka baino, saiatzen naiz, nire jardueratik kezka horiek erantzuna ematez oso partziala bada ere, denok egingo bagenu, ziurenik, gauzak hobera egingo lukete. Sergio, nire esaten momentu oparditzea gati benetan. Seguri, Eugeni, esan nahiko arrara da irakasle izaera gati norbaitek elkarrizka bat egitea. Iruditzea, hasieran arraro egin zitzaidan, baina iruditzen da oso jarduera polita. Nik uste ere jartzen duela halako kapa personal bat guzti honen, garen honakoa da pertsona irakasle izateaz gain. Eta eskerrik asko eta jarduera aurrera emateagatik eta deitzagatik, eskerrak zeuri. Bilateko iago, agur, gure ikuslei. Bai. Agur! Ondo izan, agur!